Aupa Joseba, eguerdion. Gu Mikel eta Olatz gara. Gaur, Abanto Zierbanan gaude, konkretuki Las Carreraseko auzoan. Gure taberna, Enparantza taberna da. Nahi duzu ezagutu? Guazen. Taberna hau, taberna izan baino lehen, eliza bat zen, ermita bat. Eliza bat zen ez, aurreko plaza zuena, haren izen hartu zuen, Enparantza taberna. Mikelek eta biok algortakoak gara, eta 3 urte daramagu taberna honetan. Enparantza taberna baino lehen, Bilboko alde zaharrean egon ginen beste taberna batean. Bertan, lehenengo pintxosaria irabazi genuen, hori eta gero, Enparantza tabernan etorri ginen. Mikelek sukaldari bezala sartu zen, eta ni zerbitzari bezala. Gure bezerei eskaintzen dioguna astean zehar, pintxoak eta tortillak dira, baita etxera eramateko ere. Asteburuetan ordez, pintxo bereziak ematen ditugu, baita ospakizunak egiten ditugu, eta kanape bereziak egiten ditugu, bebai. Baina gure etxeko plater izarra, katxopoa da. Gure ibilbidea ezagutu duzuenez, orain sukaldera goaz, katxopoa nola egiten den ikustera. Hauek dira gure ingrediente printzipalak katxopoa egiteko. Hemen daukagu okela, gazta, urdaiazpikoa, olioa, arrautzak, gatza, piperbeltza eta ogi birrindua. Hasteko arrautzak irabiatuko ditugu. Hartzen dugu okela, ipintzen dugu mailan, gure haragia Santurtzitik dator Josuren harategitik. Orain hartuko dut mailua, haragia biguntzeko. Gatza botako dugu. Eta orain piperbeltza botako dugu. Hurrengo pasua da gazta eta urdaiazpikoa sartzea. Da gazta normala, da gazta abarti. Urdaiazpikoa botako dugu, hau da paletilla iberikoa. Orain gure katxopoa tapatuko dugu. Eta gure mailukin eskinak ondo itxiko dugu. Orain hasiko gara gure katxopoa ogiti pasatzen arrautzetik eta gero amaieraz ogiti pasatuko dugu bebai. Hemen daukagu gure katxopo mitikoa. Olioa bero-bero egon behar da. Berez, Frantziatik dator errezeta hau da, Cordon Bleu, baina asturianoek hartu zuten eta bere izena ipini zuten katxopoa. Ia ez da sarta ginean, baina bueno. Hau etxean egin alda txikiagoa. Guk daukagu sartegi hau pizkat pertsonalizatuta. Bueltatxo bat emango dugu. Pizka zaila da, ze katxopo hau handia da. Hemen daukagu gure katxopo frikituta eta orain guarnizioa ipiniko dugu. Guarnizio moduan daukagu piper berdeak eta piparrak eta patata frigituak. Katxopoa platerran ipini, etxeko patatak botako ditugu, eta azkenean piparrak. Eta hemen daukazue gure plater berezia. Bueno, Joseba, hementxe daukazu gure katxopoa, nahi duzunean etorri dastatxera, eta bueno, ja dakizu, Enparantza tabernan gaudela, Las Carrerasko herrian. Agur! Eskerrik asko!